ilegalak. Gabiltzan bideak harrapatzen gaitu. Esaten genuen egitzen gaitzestea. Ez duela arazoen oinarria. Konpontzeko biderik jartzen. Baina ekintza eta gertaera batzuk, beti gaitzentzi izan ditugu. Esaten genuen berez direla. Aldako gauzak eta baduela horretan, zer ikusia aizeak abagunean. Dena ez dela beti zurun eta berdin. Eta kontrako irauntzia ez du zerunean, giro makurrak okerrera, egin dezakela ikasi dugu berriz. Gabiltza bideak harrapatu baitu, eta ematen du ez gabiltzala ez dela biderik. Geditasun handi batean, izilak jambar gaituela. Gure arazoiak defenditzen ez dakigula. Ez dakigula azaltzen zergatik garen. Garen bezain zetatzu behiru. Indartzuagoa dela taldearen deia. Geure bihotzaren doinu, hilduratua baino, eta pertsonek egindako legeek, legezkapo jarri gaituzte. Armada minorizatuen helburuekin. Bate egiten dugulako eta gehiengo diren horien eginez. Gabiltza bidea harrapatu baitu. Gabiltza bidea dago askatasuna eta bide hori zikina da. Amar la libertad, sentirse pájaro, agitar el cielo por las alas. Amar la libertad, sentirse mar, dejar la espuma de la risa en cualquier playa o quebrar el llanto allá en las rocas donde nadie encuentre nuestras lágrimas. Vivir la libertad de cara al viento, con el brazo fuerte y la razón alzada, aunque tengamos que morirnos.